Kaixo, gu Elena Zalderi. Paula Galda. Eta Izea Gerra gara. Eta orain tarte artesanon bat egingo dizuegu. Lehenengo, aguakate erdi bat beharko dugu. Orain, Filadelfiako gazta zati bat jarriko dugu. Orain, lima erdi bat. Eta orain, gatz pixka bat. Eta orain, nahastu. Orain izokina kuadraditotan moztuko dugu. Orain ere gatz pixka bat botako dugu. Eta orain perejil pixka bat botako dugu. Orain olio pixkat botako dugu. Orain beste lima erdia botako dugu. Eta orain enplatatuko dugu. Izokina jarri eta gero aguakatea jarriko dugu. Orain platerian jarriko ditugu. Ja, espero dugu gustatu izana.